Hasieran indar nagusiena zen ilusio hori edo aldatzeko grina ora dan aldatzeko pres geundela eta dana posible zala. Eta bueno, orain ibilbide honetan, nizuta metza ez da galdu, baina bai heldutasun puntu hori irabazita dagoia, ez? Eta nizute ikuspuntu hori ez da galdu, baina bueno, ja eskarmentu handia dago instituzioetan eta kudeatze lanetan eta uste dut hori irabazita dago. Zerrenda ikusita, ba, bi osagai horiek presente daude, ez, horre zerrendan, ez, zendago esperientzia, jarraitzen du, ba, herrigintzatik sortutako jendea jarraitzen du animatzen zerrendan sartzeko, eta oin dela 8 urte, ni esaten nun, ba, askotan esan dudan modun, ba ez ignorantzia edo despistatu modun sartu nintzen, eta nekien non sartu nintzela, eta gero konturatu eta aurregin, eta enustu, eta azkenean horre ba, guztion artean emaitzak ikusi dira, oin gainera jendeak badaki non sartzen den, ez? Eta ni hori batzutan ikusi dut, jode, enbidia puntua edo harrituta geratzen ez zelan herri honetan, oraindik patrimonio handi hori daukagu, jendea prest dago bere bizitzatik, bere erosotasunatik ateratzeko eta konpromiso handia hartzen duzu, ez? Erraza da hitz egitea kanpoan eta baina behin desberdintasun handia dago, behin ja publikoki eta formalki konpromiso hori hartzen duzunez, ja dan aldatzen da. Ja badakizu erantzunkizun puntu hori daukazula eta bueno, eta ikusi da eta eskarmenture daukagu, ez da erraza eta konpromiso handia dela, eta bueno, orain zerrendan dagoen jendea argi eta garbi dauka eta on alanda be, ba, aurrera eta beurrats hori emon dute eta niretzako ba zoragarria da. Ba, lehenengo postutik azken puntutaraino, ikusita, bai legealdenetan eta pasadan eta ez dut hori irabazita daukagu ja, irabazita dago ja hasieratik. Hori patrimonio hori da orduñaena eta gainera niz da atze bildu badauka puntu badauka berezitasun hori eta kapazitate hori erakartzeko eta gainera niz dut orain ja ibilbide badago markatuta eta positiboki ikusten dut, bai. Bakoitza bere maniak dauz eta bere obsesioak eta nietzako beti izan da estrategia on bat izan da egon behar dela herri baten. Eta nire ustez, ja, norabidea markatuta dago, ze herri eredu defendatu nahi den, edo zer den egingarri eta zer den hori ba odeietan ibiltzea, eta nire ustez horri definitu behar da ondo konpartitu jendearekin, eta hori finkatu. Azkenean, bai, ikasi du eta bueno, jakinda genuken hasieratik ze naiz eta legealdiak laburtekoa izan, ba herri proiektuak eta garapenak luzeagoak dira. O sea, ez da laburtekoa. Zuko orain pentsatzen duzun gauza bat, enfokatzen duzu gauza bat, martxan jarri nahi duzun, eta igual emaitzak eta usta etortzen da 10 urte barru, segurazki. Eta hori herri askotan ikusi da, ez? Batzutan heltzen zara leku batera, jode, zelan lortu dute hau, eta zergatik herri honetan, eta ez beste herri baten, eta normalean plangintza egonda eta egonda estrategia hon bat. Zenuztote, apostu horretan jarraitu behar da. Batzutan ez da gauzak tangiblek, eta ez da momentuzko gauzak hori zaltzeko gauzak edo oso ikusgarriak, baina bai jarraitu behar da inbertsio horiek egiten. Pasan hauteskundetan, agerian geratu zen, EH Bildu konsolidatuta dago, ja, aukera moduan, ba, agerian geratu da kudeatzeko kapazitate hori, eta gainera, bueno, ba, itzi oin itziarrek ba zerrenda buru moduen uste aukera ona edo oberena da. Ze berak bi mundu horiek oso ondo batzen ditu, ez? Herri mugimenduak, herrigintzati datorren pertsona bada, beste zerrendakide bezala, baina gainera berak dauka eskarmentu handia ja udaletzean. Zuen uste otorri
erraza da ikustea eta oso aukera ona izan da. Eta nuztute herriak herri moduan baloratuko da eta baloratuko dugu. Ba, gero zenbakietan sartuta, ba, hor da ja, beste joku desberdina, ez? Ze gertatuko den, ea bakarrik bi alderdiek aterako dira, beste alderdi bat aterako da hortik, ze beste joku batzuk egon aldira hor atzetik eta bar, baina bueno, danaz dago salduta, ez? Eta hor dago igandean ikusuko da, baina ustut oso aukera onak daude eta ni ustute aukera zintzoa da eta bueno, ba, ustute posibilitate handia izango da ateratzekoa berriro alkate zamoduan.